eta herriarentzat lanean ari garelako sortu ginen lehen egunetik. Egun bakoitzean eta egun guztietan. Eta horrela jarraitzen dugula adierazteko irten gara kalera. Gure sare osoa, ikastola bat duen herri bakoitza, kalean dago gaur. Sakanatik Baztanera, Beratik eta Bortzirietatik hegoaldera eta herriberara, Zangozatik Iruñerrira, Lizarratik Tafallara. Gure sareari ez ezik, Nafarroa euskaraz josteari eta hezkuntzari murrizketak aplikatu nahi dizkiote. Eta gu haserre gaude. Haserre egoteko arrazoiak ditugu. Lehena, gure seme-alabentzat etorkizun onena nahi dugula da. Eta horregatik, Nafarroako haurrek ikastolan ikasteko eskubidea dutela aldarrikatzen dugu. Aurrera egin beharrean, murrizketa hauekin atzera goazelako. Hirugarrena euskara da. Hezkuntza departamentuak kontrakoa dioen arren, euskarari gelak murriztuko dizkiote. Hori oso larria da Nafarroan. Hori oso larria da Nafarroa euskaraz josten duen ikastolen sarearentzat. Laugarrena, erabakia arbitrarioki, elkarrizketarik gabe eta irizpideak bapatean aldatuz hartu izana da. Azkenik, auzolanean eraikitako komunitate oso bati bizkar emateak kezkatzen gaitu. Herrigintza lan oso bat da zigortzen dena. Berdintasuna eskatzen dugu, gure sarearentzat eta sare guztientzat. Hezkuntza departamentuaren erabaki honek gure komunitateko familietan izan duen eragin zuzena ere salatu nahi dugu. Gure kasuan, beren seme-alabak ikastolan garatzeko oinarrizko eskubidea ukatu diete. Eta beste 25 familiari beren txikien hezkuntza baldintzak nabarmen okertu dizkiete. Ez dugu privilegiorik eskatzen, baizik eta irizpide berak sare guztiei modu bidezkoan aplikatzea. Beste behin eta behar den guztietan, hezkuntza departamentuari bere erabaki arbitrarioa atzera bota dezala eskatzen diogu. Nafarroaren onerako, hezkuntzaren onerako, guztien onerako. Atzera pausorik ez!